A ver, dena prestatu. Vale, barra guaz. Sarrera, eta hemen aurkitzen dugu eskultura hau. Orduan, Katalin, zure txanda nahi duzunean. Hasten naiz. Bai, nahi duzunean. Gaur, Arte Ederretako Museoan murgilduko gara, eta hasiko gara gaudelekutik. Gau, topalekoa du izena, eta Eduardo Txigidak egin zuen, airean dagoen, pues askatasunaren impresioa ematen dit, eta, bueno, librea dela, eta gero bi bloke edo, bueno, daude blokeak, orduan iruditzen du elkartzera doazela, eta pues maitasuna erakartzen dit. Eta, bueno, espero duzun guztoka izan dela, eta eskerrik asko horregatik entzuten. Bale, hemen ikusten dugu, ez? Nola dagoen hor, Katalinek azaldu duena, hor, leku berezi bat. Bale, eta bagoaz, Iker nahi duzunean azaldu, bale? Bideo hau 1988an egin zuen Sergio Prego. Nire ustez, teknika hau akzioa duten pelikuletan oso erabilgarria izan alda. Duzunean, Claudia. Juan Muñoz espainiar eskultorea izan zen. Eskultore, ilustratzaile eta arte kritikaren sortzailea izan zen. Eskolatik kanporatu zuten arreta ez izateagatik. Baina berezik eta etxean jarraitu zuten aita kontratatutako poeta eta arte kritikaren ikasketa pribatuari esker. Eta horren guztiari Muñozek modernismoa ezagutu zuen. Angin figurez erretxinez eginako giza figurak bereizten dira. Eta bereizten ez diren ezaugarriak eta jantziak. Sabaitik 4,5 metrora, ahotik irteten diren soken bidez. Hemen ikusten da, hori, Claudiak azaltzen duena, ez? Ahotik sokak ateratzen zaizkiela. Hemen daukagu Venezia, Rafael Balerdirena. Oso ondo, Alain, nahi duzunean. Rafaelek Victor Praderan estudiatzen hasi zen, eta pues, artista honek pues, pintuarekin margotzen zuen gehien bat, baina batzutan ere egiten zuen beste artelan mota batzuk. Eta normalean marrazki abstraktuak eta koloretsuak ziren, eta kreatibitate galantarekin.